gazte nagusiko giro eta gune batean horrelako aldarrikapenak egiten dira. Bai, 3 urte eman nituen hango korrespontsalian, Jerusalenen, eta egia da beti mantetze duzula lotura hori, ez? Eta gerora ere itzuli naiz, saio bereziak egitera, edo dana alakoa gerra ere kontatzera, irratirako eta telebistarako egiteko, saio bereziak egiteko. Ikusten duzunean jaietan gaudela eta hala ere gure elkartasuna adierazten diogula Gazako zerrendari, nik uste gauza politagorik ez dagoela, ez? Batez ere, ez dakit, hitz egin behar da, Gazari buruz hitz egin behar da, eta hori da daukagun gauza bakarra. Nazioarteak ez du ezer egiten, ez du ezer egingo, eta, bueno, hamarkadatako okupazioak aurrera egingo du, baina daukagun modu bakarra zein da, protesta egitea eta gaiari buruz hitz egitea. Xabi, gogoratzen dut, nik gainera pasio handiz jarraitzen duen zure kronikak, bestak beste egunerokotasuna kontatzen zenuelako. Aitona bat, hilebarekin doan ez dakin hor, ez dakizainek gimnasio bat zabaldu duena, beste bat, azeitunak biltzen da bilena. Hori guztia desagertu dabe, bai, eta deusestatu da, ikaragarria dabe, bai. Bai, Gaza desagertu da, eta ez da izango izan dena. Nik gogoa daukat bertara itzultzeko eta ikusteko zertan gelditu den Gaza. Orain helburua da handik irtetzea, alduenak irtetzea, bestela han gelditzea eriotza delako, Gazan eriotza besterik ez dago. Eta ikusi dugu guk zema jende ez sortedunak garan. Bai. Munduko leku honetan egotiegaz. Eta munduko leku honetan foko informatiboa eta arreta hemen dagoenez, nik uste dut hori mundura zabaldu behar den mezua eta aldarrikapena ere badela. Orain kalera joango gara, Sandra, nondik zabiltza kontaidazu zer gertatzen den? Gabon, giro ederra topatu dugu gaur hemen udaletxeko zubian. 5. eguna da, bikote, Imanol Blas, Gabon. Zeran daude indarrak, ikusten zaituzet hemen afaltzen bokata potenteak? Gogotzu, beti bezala, Bilboko jaietarako beti gogotzu. Zer ekarri duzue gaur afaltzeko, erakutsi guzue? Blasen afaria, berak egin dugu, así que... Hamburguesa bokadilloa gaur. Zuek egin duzue? Blasek egin dugu. Oza, zuzara txef, ze bota diozu? Gupak gautxean egiten dugu bat. Hori da, antolatzen gea, egun batzuk berak egiten dugu afari, gero ni, eta italo dagoela jesarritxe hor, antolatzen gea. Un guztiak egiten dugu zeo zer kartzeko. Lehenengo eguna da, Bilboko jaietan? 5. 5. Bostik? Bost? Bostik bost. Oso ondo, pleno. Eta bederatzi. Hori ja, indarrak ikusi behar ditugu. Ailegatuko zarete Mari Jaia agurtzen? Seguro. Beti bezala. Urtero bezala egiten dugu hori. Domekan etortzen gea agurtzera beti. Nongoak ez zarete, zuek? Deustuko herriberakoak. Herriberakoak ez dela gauza bera. Hori da. Bueno, ekipo, nik eratuko naiz hemen, zeo zera faltzen, nire lagun berriekin, indarrak hartzeko. Oso, eta bitartean ja faltzen duzu, oso ondo dago hori. Eskerrik asko, zain gaude, Artefogo suetxearen ikuskizuna ikusteko zain, eta ja dagoeneko ikusten duzu zuzeneko irudia baita. Jendetza, beti bezala gauero, bezala behintzat, zenbat jende etortzen den su artifizialak ikustera. Eta ez da guk esaten dugulako, zuek ikusten duzuelako. Egunero 1.000 lagun. Bai, 1.000 lagun. 1.000 lagun egunero, ez da gutxi, Ederra. Elkarrizketatuak entzun da, Bostetik bost, irten Bueno, izango dira aita eurepe, egune baten. Guaitik egunak badite. Gaztia dira. Bai, hori da. Eta nonok egin behar da, gure badu egiten. Gaztia dira deustokoa dira. Hori da. Kombinazioa da. 25 Inigo esan dugu, ardura hartuta Bilboko Orkestra Sinfonikoarena. Honek gauzak izaten dielako, dakienak badaki zer egiten duzuen, gozatzen duenak zuen lanarekin gozatzen du, baina gero, harrapatzen duzuenean baten bat, sorpresaz horrek ere errepikatzen du, eta helburua izaten dabe bai publiko barri horietara zabaltzi, ez da? Udabarik, gauza berrizek itxia eta publiko berrizea lortzia. Azkenean, guk itxen dut, gure aktibidadea, aktibidade normalena Euskaldunan itxen diren kontzertuak, abonu kontzertuak, gero aba horrekin opera egiten da, herrixetan kontzertuak egiten dira, gizarte mailako proiektu desberdinak, hezkuntza munduak inbebai asko, da azkenean guk zerbitzu publikoa gara, Bilboko Orkestraren kasuan, Bizkaiko Foru Aldundia eta Bilboko Udala dira orkestraren babesleak eta jabeak, eta hor gaude lanean talde handi bat, isa 1 pertsona, ezta? Da musikarixak, musikarixak lero, isa 86 eta ofizinan 10 pertsona, 11, eta gure da musikia erugatia eta bereziki euskal musikia erugatia. Gitarra badaukazue kontzertuak eta gonbidatuak eta bar. Zelan sartzen da orkestra sinfonikoen musikari bat, baten bat, gazteren bat agian, gehu ikusten dauena, zer egin behar da orkestra sartzeko? Lehenengo, interneten irakurbia da hor, musikoak dianak,
oso jarraipen hau dizitzen da, ezta? Baina orkesta guztietan plazak konboka huitzen dira, eta zu badakizu, adibidez, Bilboko orkestaren kasuan, egongo dira biolineko audizioak, ez dakit noiz, azaroan, inventatzen naiz, norbait jubilatzen dalako ero, audizioak itzen dira. Zuk aurkezten dozu zure kurrikuluma, eta hor audizio batzuk itzen dira, epaimai bat dago, eta bueno, prozesua, gainera, egiten da audizioa, ikusi bare zein den musikua, teloi batekin, bai, hori oso kuriosoa, bai. Telebistako zenbait lehiaketetan Bai, egiten botoia jo eta bai, eta onartuta da. Bai, Osea, ikusi gabe. ikusi gabe, Entzunez. lehenengo hautagaia, bigarren hautagaia eta epaimaikoak ez dakixe lehenengo hautagaia zein dan eta bigarren zein dan. Ara? Eta horrik izaten dira 3 fase, eta lehenengo 2 faseak beti teloiakin. Ba, oso justua da. Oso, Bai, bai. Claro, ez ikusteko eta esan nahi dut, aldan eta alik eta objektiboena justuena izateko, ez da? Askorentzat izango da, amets bat errealitate bihurtuta, ez? Hain plaza gutxi egonda. Bai, eta gainera hor, bueno, nik lehen Euskadiko orkestan abitzen urte asko, eta Bilboko orkestan esan dozu, ez da, maiatzetik. Neri toko bizakataz, audizio askotan egotia. Eta oso emozionantia da ikustea, norbaitxek irabazten da benian, baina bai meritu handixa ikusten duzu, zenbat jente gelditzen den sartu bare, eta zenbat lan, zenbat talento, zenbat ordu. Bueno, benetan hor badago, jente oso interesgarrixa, lan da lan, orkesta baten sartzeko. Orduan, geure lana eta nire lana antolatzaile moduan, edo gerente moduan eskirian, bai da, bueno, musiko horreri eta gizarte hori aldan eta onduen antolatzea, baina, bueno... Inigo Arrigarria lehenengo aldi ez entzun dudala. Teroiana. Bai, eta oso interesgarria izan da. Nik uste dut jendeak ez dakiela, orain arte bintzat ez duela, jakin horrelako Ni zera. banuen gitarrerekin hartu egiten duzulako nahielako, baina ez, ikusi barik ona izan behar zara. Ikusi barik, ona izan Ikusi behar ezkero zara. hartuta. Fundiatan orduko, barrure. Bai, bueno, guk ere antzeko zera, selekzioak egin ditugu gure reportariak aukeratzeko. Eleder, ala da, ez da, konta idazu, orain zer. Zer daukazu eskuan? Hamburguesa bat? Hori da, hamburguesa bat dugu, hemen afaria justu gonbidapena jaso dudalako, hemen txego de Oiane, bueno, Gabon. Gabon. Hemen ere Juditu daukagu, Gabon. Zertara torri gara gaur, afaria hemen badugu, beraz, badaukagu plana prest. Bai, hemen gauz zu artifizialak ikusteko, eta zuak ikusten itxugun bitartian hamburguesa bat jaten dugu normalian. Hau da zuen gaurko plana, hemen afaltzea eta gero zer parranda. Bai, txosnetara. Hau izango da. Hau bitxia da ere ez, hemetik gipuzkoarrak ditugu, berez gipuzkoarrak zarete, zure kasuan. Debakoak, Salmi Debakoa eta bere Elgoibarkoa. Eta Elgoibarrekoa eta zer egiten duzu, hemen aste nagusian. Porque ikasten dugu Bilbon erizaintza eta ordan etorri gera gure klasiko kuadrillakin gaua pasatzera. Eta hori, ez dugu ize interesantia gaur arratzaldean, porque indegu trenian bidaia, 2 orduko trena... 2 ordukoa? 2 ordu seguido, Debatik Bilbora, eta hori, zimaz, gero ingo dugu batera lo, eta hori, Gipuzkoarrak hemen Bizkaian ere bai badaude. Eta zen olako jaia dugun ere? Bai, Gipuzkoan ere? Bueno. Debako jaiak esan diz... Bai, izan rokiak. Izan dia lehenko hastian, pixka rezakakin hau indikan, baina vamos recuperando. Pixkanaka, oso ondo. Arratsaldean esan diazue etzarete elementik ibili? Trenian da nahi dugu. Ni ibili naiz. Eta ikusi dut gaur egon den poteo bat, poteo berezi bat, travesti poteoa, eta hainbat travestiekin ere hitz egin dut, eta hau da kontatu digutena. Arratsaldeko 5:00 aurrera travestien showa izan dugu Kaskagorrin eta orain pinpilin pausan zehar eta beste txosnea guztietan travesti poteoa izango dugu gaur, kolorea eta irriparrea zabaltzeko arratsaldea izango da. Kaixo, ze moduz? Bueno, zoragarri, pasatugu primeran, eguraldi zoragarri ez dubririk egin, bueno, izan da marabila hutsa. Jende nahikotxo, gainera jende euskalduna eta feminista, eta etorri da borrokatzera gurekin dantza egitera gozatzera, izan da espazio zoragarria. Olako espazioak egon bar dira jaietan, leku guztietan, kale guztietan. Ekitaldi hauek onura ekartzen diote ikustera datorren edonorri. Ja da bada garaia artista bezala errekonozimendu formal bat izatea travestiok eta ikustea onuragarria garela toki guztietan. Astu zaizkit ea bestien letrak, baina bestela impecable, egia esan. Festa jarrituko duzue, ze plan? Ez. Parranda pixka bat egingo dugu, egia da oso deserosoa dela, faja, eta gize, takoiak dena. Aterako gara inkognito bezala. Hoi bai. Aterako gara de inkognito, hori bai. Gozatzera, azkenan hau da behar duguna, gozatu, beldurrik ez izan, eta kalean aske sentitzea eta dantza egitea, hori da nahi duguna. Gora Bilboko aste nagusia! Eta gora travestia!
Gora travestiak eta 10 minutu barru gora oso artifizialak, 10 minutu, eta Etxeberria Parkeko irudiak zuzenean Bilboko gau eder honetan. Bai, Xabier Madariaga irudi ederra ikusten dugun bitartean, zure proiektuari edo proiektuei buruz hitz egin behar dugu. Urranditan. Urranditan. Urranditan berriro. Itzultzen da. Bai, urritik aurrera denboraldi berriarekin goaz. Eta bueno, saio berriak, eta berriz ere, Euskaldunen etxeetara, linea berean, bai, gizarte gaiak, gertukoak, eta barne-barnetik kontatuak, eta Euskal Herriko etxe guztietara iristeko prest. Kazetaritza egiten zabiltz. Krimenik ez egin orain arte, Egin zu krimenen bat, noiz? Alda kontatu. Bai, egin ditugu, bi denboraldia da, egin ditugu. Ja, bai zeuk? Nik ez. Zeuk protagonista izateko modu, Ez, nik kontatu ditut, krimenak kontatu ditut. Gainera gustora, sartu nintzenean, enekien oso ondo ze terrenotan sartzen nintzen. Politxe da, zergaitik gustatzen zaiborren beste hori? Hori galdetu behar nuen, zer true crime izeneko generoa modan jarri da, eta zuk ondo dakizu, gainera izugarrizko arrakasta izan duelako krimenak seria primeran. Primeran ere? Horrek esan nahi du, ja, bigarren demoraldiare ikusteko hor aukerak badaudela. Zergatik gustatzen zaigu true crime izeneko, hau da, krimenak bezalako zera bat? Bai, nik ez dakit oso ondo zergatik dan, baina behin esaten dizutenean, zoaz parte hartzera honelako proiektu batean, betxatzen duzu, morboa egongo da atzean, ez? Eta horrek ematen dizu pixkat beldurra, nola landuko dugu, ez? Baina gero emaitza ikusita, krimenak, gure kronika beltzaren emaitza ikusita, benetan pozik, azkenean kontatzen ditugulako krimenak, epaituak izan diren krimenak beti, maigainean epaileen aurrean jarri ziren frogekin, eta bakarrik kontatzen ditugu biktimen senitartekoek kontatu nahi dituzten historiak, ez? Eta hori bada sartzeko beste modu bat deitzen duzu, esaten dizu kontatzeko prest zaudete, ez? Eta ezezkoa esaten baldin badute, bertan bera uzten dugu. Azkenean Euskal Herria oso herri txikia da, eta zertarako edonori mina egin, edo edonor kontra izan. Eurek markatzen dute muga. Eurek markatzen dute batez ere. Eta nik uste tabua gauzteko ere balio duela. Hori da. Eta ditu familia asko post-pozik gelditu dianak emaitzakin. Hori oso ondo dago. Xabitza Inigo, agurtzen joan behar gara, baina aste nagusiko plana, ametik domekara bitartien, batek eta bestiek? Xabi Lele. Barrakatara? Irten bihar gauean eta etzi ere, bai. Ondo. Gaur uste dut eskapadatxoa egiteko asmoari badaukazela. Saiatuko naiz. Ja sartu zaigu gogoa. Nik gaur kontzertuak ere bueltatxo bat emango, eta bi xarbe baskari xa familiakin, lagunekin, lasai, baina bai. Oin arte urten gara egunero, lanian gabiz orduan geixi duzetu barik, baina bai, kalian da ibiltzen. Gozatu. Gaur egun hona da, Gaur oso egun hona da. Bizarria egun jenti dagoelako. Etxean bazaudete, Bizori mila esker Inigo, batez eskerrik asko kontzertu aurretik etortziarren programara. Plazar bat, zuek Inigotie. Eskerrik asko, eleder, begira gau giroa ederra daukagula, eguna proposa dela kontaidazu, zenolako giroa dagoen hor? Giroa ezin hobea da, beti, gauero bezala, eta momentu honetan hemen, bikote batekin, kaixo? Zelan. Pozik? Oso pozik. Hemen bazaudete esuak ikusteko zain edo zer? Bai, orain barraketatik etorri gara, eta, beldurren etxean igo gara, eta uste dugu, hor gehiago oiukatu dugula San Mamesen baino. Nik realarena baino esango nuke. Bai. Bai, eta, gero, zenbaki batera geratu gara bingonan, eta, amama, barkatu baina airfryer gabe geratu zara. Galdu duzu dela? Bai, zenbaki bakarra. Zenbaki bakarra zenukate? Irua, eta ikusi dugu telebistan urrengo zenbakia zela. Ai, ama, ez esan hori. Bai, barkatu amama, benetan. Baina, ulertuko du. Saiatu egin naiz. Hori da beste batean ere saiatuko zaretelako. Bai. Oraindik egunak daude aste nagusian, oraindik ez dira bukatu. Oraindik ez, orain egun batzuk daukagu. Eta, saiatuko dugu. Oso ongi, ikusten duzuen bezala, Iaski, Claudio, hemen ere jendea barraketan ibili da, Oso ondo, heldu dira ja dagoeneko Euskal Herria, aurtengo protagonistak, eta gaur ere protagonistak dira, pregoilaria eta txupinera Gabon! Francis eta Olatz, ongi etorri eta eskerrik asko, nekatuta egongo zarete, baina emozionatuta ere, bai. Oso. Placer Ondibat estar aquí, es una maravilla y venimos con un jartón de emoción tremendo. De hecho,
debiéramos estar en la cama porque es la hora que nos toca, pero estamos con un subidón total todavía, Total, ¿no? tenemos Y es energía, gracias badeko a todo lo que recibimos por ahí, no por el camino. Egun luzea da, ez da olatz? Egunero gainera, aste luzea egiten da. 10:00 esan ziguten hasieratik eta hortan gauz. Batzutan arintxo hau. Izan duzu denpora, prozesatzeko balkoian gertatutako dana. Francis, ze emozio, qué momentazo. Pues mira, yo al principio la verdad que iba como haciéndome el valiente. Digo, soy un profesional, con media horita de nervios me sobra y tal, no pasa nada, animándole. Y luego la verdad que estaba cagado, de verdad. Y tuve un problema que no lo voy a contar, pero que casi doy un disgusto. ¿Por qué, Zergati? Pues porque se me fue el bonito por mal sitio cuando estábamos comiendo y estuve en 10 minutos creo que me moría. Sí, vale. Me tuvieron que dar unos golpecitos en la espalda para... Y, además dices, el pregonero ya por la mañanita borracho. O sea, una cosa lamentable. Iba sobrio totalmente. A partir de ahí fue todo para arriba, ¿no? Y la verdad es que yo haciéndome el valiente diciendo, yo esto ya lo tengo yo superado, es una sensación en la cual me quedará para toda la puñetera vida. Es diferente absolutamente a todo y es otra cosa. Pregoiari buruz asko hitz egin da, has hecho que la gente se emocione, jendea emozionatu da, gu unkituta egon ginen, oso pregoia argia, zehatza, concreto, lleno de reivindicaciones, con un mensaje claro. Intenté ser breve. Mira, nunca he sido de pregones, la verdad, de escucharlos. Yo siempre conozco un tipo de fiesta, ¿no? La fiesta de Bilbao, la Astenagusia, es muy amplia y admite muchas variedades, ¿no? Entonces, para mí era importante ser breve, porque la gente está realmente para el bad viru o así, ¿no? Y digo, bueno, pues hay que decir 4 cosas, me apetece decirlas y punto. Si a la gente le gustó, encantadísimo de la vida. Yo no me soporto y no me vuelvo a oír. Olatz, zeuentzat be, txupinera moduen ze ore, aukeratu egiten zaituztelako, txori barroten 17 urte zeude, konpartsako kide izaten, eta Bilboko Aste Nagusia esaten dugunean, zema gustatzen zaigu Bilboko Aste Nagusia? Bilboko Aste Nagusia dan hori horrenbeste gustatzearen errudunak zeuek zarete. Konpartsak. Eta ze giro sortzen duzuen, eta ze kolore, eta ze kutsu berriko ematen diozuen hiriari be bai. Hori da, herritik eta herriarentzat egiten diren jaia dira, eta izan daitezela danontzako aukera eukitea, horretik doako pilo bat ekitaldi prestatzen dira, programatzen dira, eta ez da Bilbokoa izan behar benetan Aste Nagusia maitatzeko. Herri ingurukoak be, zuk esan dozuna, asko maite da Bilboko Aste Nagusia. Eta nabaritzen da, lehenengoa entzun duzue, dagoeneko 3 abisu daude berehala hasiko dira Galiziatik etorritako suetxearen sustiriak botatzen. Sandra, hor zaude, jendez gainezka egongo da ja dagoeneko ingurua, ezta? Jendez gainezka nerbioak ja nabariak dira, eta hemen ditut nirekin Garbine eta Iraia bilbotarrak. Aprobetxatuko dugu pregoilaria eta txupineroa platoan ditugula gaur. Galdera bat botatzeko, Garbine, pregoilaria edo txupinera izateko aukera izango bazenu, zer egingo zenuke? Galdera latza, lehenengo eta behin errespetua izatea eta ondo pasatzea, pasatu gabe. Ondo pasatzea, pasatu gabe, oso mezu politxa, importantea, zuak astear daude, Iraia, urduri? Bueno, bai, apur bat. Gogoekin? Bai, asko. Gozatu asko, eta, bueno, gu... Gero arte, esango dizuegu, eskerrik asko, bikote. Bai. Agur. Eulia eta kanpaia, kanpaia eta eulia. Zein da urtengo txosnarik ederrena eta zein traketzena? Gaur ezagutuko ditugu. Zer hartzen da kontutan sari horiek banatzeko? Dekorazioa, zela montatu duzun, urtean zehar egin duzun lana, aurten daukagu kolore larrozak txosna guztietan. Ze pasa da, moskatarrak aurten irabazi duzue Eulia? Eulia berriro bai, eta aurten, pizkat tristeago gauz, beste urte batzuetan dignidade gehiago gaz hartu dugu. Ezen uten espero, ala? Aurten aldatu dugu pizkat estruktura, zurezko estruktura jarri dugu atzetik, aurten horrelako beroa gaz eta izan da nahiko zaila bai. Animo, eta gozatu jaiak igual. Bai, hori bai, eskerrik asko. Maiu konpartza zorionak, irabazi duzue aurtengo kanpaia. Asko lan egin du pentsatzen Bilboko komertzio txikientzat eta eguneroko
gizonetzat ere bai, eta hori da aurtengo gai nagusia. Zenbat ordu daude?
Artefogo suetxearen ekitaldia izan da. Eurek esan dute sofistikazioa eta tradizioa ustartzen dituztela eta bai, nik ikusi ditut gauza batzuk oso interesgarriak. Zuri, zer, iruditu zaizu ondo? Ondo, iriari begire gona egiz esan, Bai. Baina azken traka amaitu da? Azken traka amaitu dela edo, a ber, irudi bat ere sartuko dugu, zede hemen, behintzat, txupinak entzuten ditugu. Bai, erraitu egin. Bai. Bueno, haizu, hor ikusten duzue. Bitartean, zuzeneko irudia baita, oaintxe bertan antzadenezia bukaera, bukaera ofiziala. Oso ondo! Eta hau guztia bukatu ondoren, hau da, Koruñatik etorri den zuetxearen bolbora guztia erre dute, azkeneko zera, suizidioiek bota behar zuten, edo bota behar zituzen, eta bota dituzte. Eleder, esaidazu, zein izan da giroa, zenolako balorazioan egiten duzu zuek? Bueno, guke baloraketa bat egingo dugu, bai, puntuaketa batekin, Luis, nola ikusi dituzu? Nahiko onak Galizerrak. Gustatu zaizkit. Orokorrean ondo? Bai, nahiko ondo. Bale, puntuaketa bat, 0-tik 10-era, zenbaki bat? 10-era, agian 6-7 bat emango ni eskiek. 6-7, emetik, Azkar? Niretzat 5 bat. 7, bai. Eta 7, ados nago zurekin, 7 bat emendik, Claudio. Apuntatuta, guztiak, oso eskerrik ondo, asko. jendea, eskerrik asko. Bueno, hementxe gu oso ondo inguratuta Olatz Agirre Txupinera eta Francis Diez pregoilariarekin. Corazón de tango tengo, danok, berak gehien bat. Aste nagusia amaitu bitarte, gaur asteazkena gaur eguestena da. Eta domekara bitarte Marijai Errearte badago hemen zeregina. Zer daukazue, aurre ikusita Olatz? Ondino bihar txupineran, aurreko txupineren eguna da, hor bitartean gube badeko guz, ondino merkatura joatea, jubilatuen baskaria, hori bihar, etzi, agenda beste batzuk, jai batzorreko eta horari egia esan. Baina bete-beteta eta egunero gauzekin. Estamos improvisando realmente porque le hemos cogido un vicio a que nos organizan la vida. O sea, vamos con un séquito impresionante que es la gente que realmente está trabajando, pero una barbaridad y no les conoce nadie, ¿no? Y están ahí día y noche haciéndonos la vida lo más cómoda posible. Solo podemos estar agradecidísimos. Gu ere eurekin harremanetan gaudelako. Francis, maitasun dana, jasotzen ari zareten maitasun dana, todo el amor. ¿Cómo se agradece esto? Pues antes hemos estado en el hospital a la mañana y ya me ha dicho que el dentista me ha dicho cuidado con el azúcar, que te puedes pasar un poquito y tal, o te puede subir la tensión, pero la verdad que es una gozada. O sea, mira, en la música a veces por la noche, pues la gente que entra y toda esta cosa, y bueno, tiene un nivelillo, pues depende de cómo venga la gente, pues puede haber cosas guapas y otras no tanto. Aquí es toda una puñetina maravilla, un respeto impresionante y no hemos tenido ni un mal rollo, pero ni uno. Zederra. Hemendik mezu bat, un mensaje a toda la ciudadanía que nos está viendo. Pregonero. Pues mira, simplemente que bajen con ganas, que vengan con ganas, porque van a descubrir algo increíble si no lo conocían y van a descubrir el por qué son las mejores fiestas del mundo. Porque es algo que surge, ¿no? Es increíble, solo tienes que bajar con ganas. Con ganas, gogoekin etorri behar. Y buen rollo. Eta hori da importanteena. Eskerrik asko. Txupinera pregoilaria, aupazuek, eskerrik asko. Plazerra eta orea izan da guretzat. Eskerrik asko, hauek jarraitzen dute, jaiak jarraitzen dute, guk ere jarraituko dugu. Pastuek onbidatuta, etorri Bilbora azten nagusia domekara bitartean, eta ben sekulako gau giro, tegun giroa dago, ateak zabalik Bizkaiko hiriburuan. Hau pastuek, eskerrik asko. Gabon Euskal Herria. Doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, aprendería a volar. Y si miro todo como un niño, los colores son intensos. Yo saldré de aquí, si lo creo así. Cuando me miren sabrán que me toca ser feliz. Ser feliz, ahora soy feliz, porque sé bien que es